Perpausak sailkatzeko irizpide ugari dago, baina sailkapenik oinarrizkoenak bi perpaus mota nagusi bereizten ditu. Perpaus lokabeak eta mendeko perpausak. Perpaus lokabeak beste baten mendian ez daudenak dira, askeak dira. Mundu guztia etxean dago. Horra hor, perpaus lokabe bakarra eta askea. Bat batean, ate hotsa entzuten da eta gizonak buelta ematen du. Horra hor, bi perpaus lokabe, biak askeak. Mendeko perpausak, beste perpaus baten mende daudenak dira. Ez dira beraz askeak. Etorri den gizonak Mireni begiratu dio. Oraingoan bi perpaus dauzkagu. Lehenengoa gizonak Mireni begiratu dio perpaus lokabea da. Eta bigarrena autoz etorri den gizona lehenengoaren mende dago. Esan nahiaren arabera, lau taldetan banatzen dira perpausak. Adirazpen perpausak, zerbait adirazteko baino ez diren perpausak dira. Ez dakit zer egin. Galde perpausak bere baitan galdera dutenak dira. Zer nahi duzu? Aginte perpausak norbaiti zerbait agintzeko edo eskatzeko erabiltzen direnak dira. Erabaki ezazu azkar. Harridura perpausak, harridura, miresmena edo ustekabea adierazten dutenak dira. Zerri bat zara. Azkenik, bi perpaus mota handi bereiz daitezke. Perpaus bakuna eta perpaus elkartua. Bere osagaien artean beste perpausik ez duena da perpaus bakuna. Nirekin zoriontsu izango zara. Bere osagaien artean beste perpaus bat duena da perpaus elkartua. Miren badoala ikusten duenean, gizonari irribarrea desagertzen zaio. Miren badoala ikusten du, eta gizonari irribarrea desagertzen zaio esaldiak elkarturik agertzen dira. Perpaus elkartua osatzen dute. Perpaus batek bere baitan perpausak elkartzeko ahalbideari errekurtsibitatea esaten zaio. Errekurtsibitateari esker, perpaus kopuru mugagabea elkar daiteke perpaus bakar baten barruan. Horrela lortutako perpausak bi eratakoak izan daitezke. Juntadura bidezko perpausak edo menderakuntza bidezko perpausak. Juntadura bidezko perpausek maila bera duten perpaus bi edo gehiago juntatzen edo lotzen dituzte. Lotura horiek gauzatzeko batzuetan juntagailuak erabiltzen dira. Gizona Mirenengana doa eta Miren gizonarengana. Beste batzuetan juntagailuaren ordez alborakuntza erabiltzen da. Gizona Mirenengana doa. Miren, gizonarengana. Menderakuntza bidezko perpausek
euren barruan beste perpaus bat izaten dute txertatua, osagai gisa. Bi perpausen arteko lotura menderagailuen bidez gauzatzen da. Mirenek autoz etorri den gizonari begiratzen dio.